hemen esaten dugun ian, zer da hemen, non dago hemen hori, nola gauzatzen da hemen, zer mundu klaseka bitzen da bertan. Hemen, toki geografikoa da lurralde jakin bat, lurralde jakin hortako txoko bat. Hemen izan liteke komunitate bat. Eta komunitate hori izan liteke oso komunitate bildua, edo izaliteke gizadia bera komunitate bezala konsideratua. Agian, biak dituzu hemen. Hemen, bada hizkuntza ere. Itz egiten duzun, nagusiki itz egiten duzun hizkuntza hori, zuretzat dauzka, dauzkazun, zure propietate moduan daukazun hizkuntza hori, izan liteke hemen. Izan liteke, izkuntzaren zentzua komunikazioarena. Hemen da baita ere, barne egoera jakin bat. E, zure baitako to toki bat. Eta zure baita hortan, daukazu leio txiki bat. Eta leio txiki hortetik, begiratzen diozu munduari. Hemen, izan liteke, begirada. Hemen, bada baita ere, ikasitako guztia, eta ikasitako horrek, zure orainean, daukan pisua, daukan eragina, daukan bidea eta egiten duen bidea. Hemen, hori guztia da. Zer da hori, guzti hori. Zer da hemen hori zein da zure hemen, non dago zure hemen hori. Non dago nire hemen hori. Nire eguneroko lanean, nire literatur lanetan, nire gogoetetan. Hori guztia da, eta hori guztia baino gehiago da, hemen. zer nahi delarik ere hemen, hemen bizinez, hemen jaio baina ez naiz hemen goa. Hala dio poetak. Zer nahi delarik ere hemen, hemen bizinez, hemen jaio baina ez nago hemen. Hala zehazten du poetak. Zer nahi delarik ere hemen, hemen bizinaiz hemen jaio Baina zer da hemen galdetzen du poetak. Hemen esateak orain esatea daka. Hemen eta orain. Hemen orainian bizi da. Leku batean bizi da. Biak dira bat. Biak dira elkarrekin hobetu izan da. Hemen eta orain tokia eta denbora. Ik eta nunk klasikoek esaten ziguten bezala. Baina garaian, garaikoak, ez duten den esplikatzen. Hemendikan ulertzen dugu, ulertzekotan lehena, eta hemendik pentsatzen dugu nolakoa izango den geroa. Hemendik ulertzen dugu denbora denbora behar du hemenek ulertu izateko. Baina gure garaitan, zein da geratuko den espiritua, nola gogoratuko gaituzte datozen belonaldiek. Ez guk orain ikusten dugu moduan, eta guk orain uste dugun moduan, seguru ez, ez. Geroak ikusiko ditu gure kontu asko eta asko guk somature egiten ez ditugunak. Garaiko zeinuak, baina gu ez geranak gai ikusteko entzuteko usaintzeko. Badira, mugimentu zuterranoak gure bizitzan, bai personalean eta bai kolektiboan, ezagutzen ez dugun bez, behar bezala. Zenez igual, artearen bidez intuitu iten ditugu igual, baina ez ditugu zehatz ezagutzen. Baina horie guztiak, hemen dira. Ez dugu ikusten belarra nola azten den, baina belarra azten ari dela, gauza evidentea da. Garaiko humus espiritualaz ari gara. Gure horretan, agertzen den edo ageriko ez den sustrato hemen ilun hori ikustez dena belarra bezalakoa dena baina urrengo garaiek ezagutuko dutena eta ikusiko dutena horretaz badu zinbroska poeta poloniarrak poematxo bat Sicilian joan batean idatzitakoa honela dio Agirri jentu irian, 400a nagusi zenean, herriak etzekin inundik ere, bazetorrela salapartari eta bizkor, sorpresa. 500a. Hizkuntza batean gara. Hizkuntza batean idazten dugu. Hizkuntza batetik Idazen dugu. Itzultzen gaituztenean, izkuntza batetik bestera, itzultzen gaituzte, izkuntza batetik bestera, idatzitakoa, berdiniu edo berdintxu, pasatu da batetik bestera. Izkuntzan gara, idazleok, izkuntza garen bidez komunikatzen gara, elkartzen gara irakurulekin baina irakurlearen eta idazlearen hemen ez da berdina. Idazleak idazterakoan daukan eta bizi duen hemen hori, eta irakurleak irakurtzerakoan bizi duen hemen hori desberdina dira. Zer desberdintzen duen norberaren trenpuak, norberaren barne bizitzak, eta baita ere munduare, mundua ikusteko moduak bakutzak dituena. Eta idazle bat eta irakorleak hainbat eta hainbat ezberdin, horiek guztiak egiten dute liburua e, mirari literario. Ze mirari literario hori, liburu hori, ez da liburu jada berdina, ben kalean dagoenean, ben irakorleek ere, bere, bakoitza bere hemenetik irakorri dutenean. Hemen asko daude, Irakuk eta Bakar batean edo Irarkuk eta horietan hemen diferente daude eta hemen diferente horiek obratzen dute nola fenomeno literarioa fenomeno artistikoa zer ez da baka bakarrik literaturaren kontua artegintza guztiaren kontua da hemen batetik abiatu eta hemen askoren bidez e, realitate artistiko bat eraiki. grabagailu bat piztu, eta nik auskarun noiz, gerbatu nuen zinta bat entzuten jarazten bali manaiz, harrot sentitzen naiz, ahotsa aurrean. Ez du nerea ematen. Esango nuke beste batena, dela, nere doble batena agian. Baina nina nire izbertakoa. Nere beste hemen batetik grabatutakoa dago. Horendala, bost, amar, berroi urteko hemen batetik grabatutakoa baina ni naiz hor dagoena ahotsa zaparte hor hori evoluzionatu egin dut noski nire hemen ez da ordukoa literaturan ere hori zibera pasatzen zaigu aspaldi idatzitako liburu bat hartzen dut nerezkuetan, eskuetan eta esaten dut hori hor agertzen den hori nik idatzitakoa da ez du ematen edo arrotz egiten zait, distante egiten zait. Eta gaur aldatu gingo nintuzkain bat gauza hortik. Bi hemen desberdinen sentipena dira. Testu hori datzi, nuenekoa bat. Testu hori irakurtzen ari naizenekoa bestea. Baina segura asko, naiz modu desberdinetan, bietan naiz arrotza. Bietan, sentitutako hemen eta ora gertzen dan hemen, ez dira guztiz bat etortzen. Idazleak ez behitu asmatzen alegin guztiak eginda ere, bere hemen benetakoa adierazten. Hemen ezaten dugunean, badakiko izan ezaten dugun, baina mugitzen baldin bagara, nora desplazatzen baldin bagara, joaten geran tokiura, ez da han, baizik hemen da. Desplazamentuarekin, antzena hemen bihurtu dugu. Nora bitera, egun batzutarako joan, hain bat eta hain bat, etoki eta rezagutu, eta, bein eta berriro, galdetu izan dudan kontu bat, eta nork ez dugu, galdera horiekin. Biziko nintzateke hemen, esaten dituzu zure buruari, bai, toki edera da, En baditu elementu neko berriak zuretzat, liuro egiten zaizkitzunak, eta pozik jasoko zenituzkeenak eta ernaztuko zenituzkeenak. Eguneroko errutina gai inportantea bada literaturaren zat. Baina idazle batek, ez zindu orta zitzegin eguneroko errutinetik ez da bere egitekoa. Kazeteritzak hitza baliatzen du, baina ez literaturak egiten duen moduan, ez dira egiteko berdinak. Zientziak mundua ulertzen lag, laguntzen du, mundua ulertu nahi luke, baina literaturak ez bezalako beste bidetik, beste bideetatik. Bakoitzak du bere hemen, bere bere apia, apia puntua, bere izateko modua. Eta guztiek desberdin erantzuten diote edo erantzun nahi diote non dago hemen zer da hemen alderari. Urruti dago esan hori da. Eta judu batek erantzun gurizuke Bai, urruti egongo da, baina nondik dago urruti. Gora bera erlatiboa da urruti eta hemen, urruti eta urbil. Zentru bat eskatzen du, baina non dago zentrua. Zer esaten dugu zentruarekin, eta norkera bakitzen du zentrua zein den. Itz egiten duena, entzuten duena, bakutzak, beraldetik eta bere neurrian eta bere moduan, zentruak dira urruti dago. Zer dago urruti? Nondi dago urruti? Nondago hemen.